Gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra da nahia. Gaurkoan, Donostia izan du beltoki. Maite dugun Gipuzkoa eta Donostia eraikitzeko herritarren ametsak, ilusioak eta gurariak bildu ditu. Guztiontzat etxe bizitza eta alokairu soziala izango dituen herria da gure nahia. Diskriminaziorik gabeko herria da gure nahia. Klima larrialdia geldituko duen herria da gure nahia. Justizia soziala eta feminista izango duen herria da gure nahia. Euskaratik eta euskaraz eraikitako herria da gure nahia. Hezkuntza sistema publiko eta burujabedun herria da gure nahia.